Egunon, guztioi, espero, ongi zaretela, Hipolit eta Biok gaurkoan irisarrin gaude, dakizuen bezala, asteburu hontan EHZ festivala iraganen da hemen, eta etorri gara montaketa nola pasatzen ikustera, eta hemen dauden langileekin hitz egitera. Goazen! Hemen gara, sukalde gunean, eta atxeman dugu badaren aspaldiko lagun bat. Egunon, Gabi? Egunon bada. Noiztik zaude montaketan, Gabi? Hasi denetik, egun bat pasatzen, uste dute hasi dela ostegunean eta ostialean iritsi naiz. Gonbidatu naute horre muntaketako sukalde taldean parte hartzeko, eta aski pozik nintzen hortan sartzea, eta nire ideiak gehitzea bizkat menuak osatzeko. Egunon, nor zaitugu? Egunon, Luma. Beraz, Luma, zertan ari zara gaur? Apainketan atope. Hor, bukaera arte aratsalde guziz. Zergatik garrantzitsua da jendea etortzea muntaketa ontara? Ebe lanak jeskia intzinatzeko eta momentu goxo baten pasteko. Muntaketara etortzea garrantzitsua da, zentaz lan egin behar da. Estena festivala ezin da egin. Nixan Larrañaga deitzen naiz. Haiei ere mateitut garagardoak, beraz lanan ari naiz. Lan egiten dugu askiainiz, baina pausekin eta giro goxoan. Egunon, nor zaitugu? Piskat isila. Esan digutea handik zuei galdera batzuk pausatzeko. Egunon, nor zaitugu zu? Ieki, Larrixolokoa. Ikatxaren Donibane garazi eta Ibar Laja. Ni STB itxaskoa. Idubitzen zaut, ala ere aintzinatzen girela muntaketan, beraz bikain. Euskal kultura sustatzen duen festival bat da, eta beraz ez du deskostatzen laguntzean. Baduzu anekdota irringarri bat aurten jada? Zendatu ditugula ejotak eta behiz ditean txoriek kakagin azutela ejotan gainean, adibidez. Espero dut ongi izanen dela, eta giroa izanen dela, jendea izanen dela, eta delak ongi profitatuko dugula. Ni euken ditzen iz, piskat laguntzen dut muntaketan, gero artistan iz, eta hariniz igandean. Egin promozio piskat? Hariniz zazpiak eta behogeita bostetan esena txipian, eta japatzen dut, piso eta OPH-en ere lagun batekin. Nor zaitugu? Ainoa. EHZ ez da bakarrik 3 eguneko festival hori, baizik eta aintzin pasten den guzia, eta ondotik desmuntaketan ere pasten den guzia, eta azkenan festival hori elkarlanaren bidez ere ibiltzen da. Mila esker guztioi, bada zerran hau segitzagatik, asteburu hontan EHZ-etan izan gara gu ere galderak pausatzeko, nik atxeman dut lekua lo egiteko, ongi izan, eta laster arte!